Azken urte honetan, Euskal Hezkuntza arautuko duen legearen inguruan hainbat mugimendu egin dira hezkuntza sistema osotzen dugun eragileon aldetik. Eta hemen agertzen den bezala, gu ikastolak parte aktibo izan gara. Apirilaren 25ean lege aurreproiektua ezagutu berri dugu, eta gaur honen balorazioa egiteko elkartu gara hemen. Horrekin batera, gure ustetan, Euskal gizartearentzat eta Euskal eta ikastola mugimenduarentzat ezinbestekoak diren aldaketak proposatzera ere bagatoz. Beraz, gaurkoan helburu bi. Horiekin aurretik, bidean egin diren urrats horietako batzuk aipatzea ezinbestekoa dugu. Bidesterik ez badako okatzeko, ezta? Bizpahiru hito aipatuko duguz. 2022ko martxoaren 31an, Euskal Alderdi Jeltzalea, EH Bildu, Euskal Alderdi Sozialista eta Elkarrekin Podemos alderdiek Euskal Hezkuntzaren eraldaketarako oinarrien akordioa adostu zuten. Eta gogoratzen baduzue, ikastolok begionez ikusi genituen bertan zehaztutako hainbat ideia. Aldi berean, baziren ere, eta azpimarratu genuen, kezka eta ardura sortzen zizkiguten beste hainbat gako ere. Legearen idazketa prozesua konplexua izango zela aurreratu genuen, azpimarratu genuen. Eta beronek, hitzarmenak jasotakoa, baino zehaztapen handiagoa beharko zuela ere bai. Ideia hau, guretzat ikusiko duzuen moduan garrantzitsua da eta. 2022ko irailaren hasieran, hezkuntza legearen lehen zirriborroa ezagutu ostean eta ikastolok urtero ospatzen dugun ikasturte hasierako ekitaldian argi adierazi genuen lehen zirriborro horrek, gure mugimenduan sorturiko ezinegona. Desengainu, hitza erabili genuen une hartan. Eta zentsuzko irtenbide bat eman nahian, ikastoletan eztabaida prozesu bat abiatu eta gure komunitatearen iritzia jaso genuen. Eztabaida prozesu horren ondoren izan ziren, zirriborroari egindako ekarpenak, eta ondo goratuko duzuen, azaroaren 22an, ikastolek egindako agerraldian plazaratutako balorazio orokorra. Abia puntu hori zehazturik, hau da, ikastolen elkartetik, lege aurreproiektua inguruan egiten dugun balorazioa. Balekoa den lege baten aurrean gaude. Baino, gobernuari dekretu eta agindu bidezko gobernantza albidetzen dion lege baten aurrean ere. Aldabakarreko politika deritzoguna. Aipatu moduan, balekoa da gobernu kontseiluak onartu duen lege aurreproiektua. Euskal Hezkuntza sistema berri baterako bidea irekitzen du. Eta aurreproiektu honek aukera esanguratsuak jasotzen ditula ezin dugu ukatu. Eta noski, gaur egun dugun eskola publikoaren legearekiko guretzat aurrera pausu handi bat da. Aurreproiektu honek jasotzen dituen aukera esanguratsuenak ikastolen elkartearentzat hauek dira. Lehen aldiz, publikotasun eredu berri bat definitu eta hezkuntza sistema propio eraikitzeko bidean Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ideia jasotzen du. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa osatuko den ikastetxeek, administrazio titularrekoak izan ala ez, bete beharreko baldintzak, printzipioak, konpromesuak, bete beharrak eta lortu beharreko helburuak aurreproiektuan jasota daude. Gogoratu, lehenengo zirriborroan ez zela hori gertatzen, eta guretzat azpimarratzeko kontu bat da. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan egongo diren ikastetxe guztien finantzaketa
bermatuko dela adierazten da. Testualki oso osorik. Beraz, doakotasun erreala ziurtatuko da. Bat gatoz, doakotasun printzipio eta helburuarekin. Ikasle eta familia guztiei hezkuntza eskubide bermatze aldera. Doakotasunaren bide honetan, urratsak egiten hasia da hezkuntza saila finantziazioa gehigarria emanez. Hizkuntza alorrean ere, euskararen inguruan aurrera pausu batzuk emoten dira. Besteak beste, neurriak hartuko dira euskararen erabilera bultzatzeko, eskola komunitatearen motivazioa sustatzeko eta ikasleen arteko harremanetan euskararen erabilera indartzeko. Euskararen minorizazio egoera aitortua da legearen hasieran. Eta ondorioz, C1 maila lortzeko prestakuntza sostatuko da irakasle guztien artean. Gogoratu, lehenengo zirriborroan bakarrik aurre ikusten zen euskerazko irakaslentzat, orain irakasle guztientzat. Ikasleek derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerakoan euskararen B2 maila lortu beharko dute. Baina, era berean, aurreproiektu honek hainbat gabezia ditu. Eta gabezi hauek arazo bilakatzen dira Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publiko propio eta bateratzaile bat gauzatzeko orduan. Zeintzuk diren ikusten dizkiogun arazoak edo gabeziak? Bat, legearen zehaztapen falta, aipatu dugu, bai? Gai garrantzitsu gehiegi, deskribapen labur baten ondoren, araudi bitartez garatzeko geratzen dira. Agindu eta dekretu bidezko garapenek alde bakarreko politika ahalbidetzen dute, eta hezkuntza eragileoi prozesuan parte hartzeko aukera zailtzen digute. Susmo hau egiaztatzeko aukera izan dugu, orain izan berri dugun ikasleen onarpen prozesuan ezarritako neurriekin. Hezkuntza eragileok ez dugu eta prozesuan parte hartzeko aukerarik izan. Legearen garapena ondo bideratu nahi badugu, honek hezkuntza eragileen parte hartzea ahalbidetu beharko du. 2. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren zehaztapen falta dago. Publikotasun berri bat definitu eta hezkuntza sistema propioa eraikitzeko bidea jasotzen bada ere, publiko-pribatu dikotomia juridikoa ez du gainditzen. Ikastetxe guztiok titulartasuna zein den kontuan izan gabe, baldintza berdinetan jokatzeko ahalmena izan behar dugu. 3. Ikasle eta familia guztiei hezkuntza eskubidea bermatze aldera doakotasun printzipioa eta helburua zehazten dira. Baina ez da inon aipatzen doakotasun hori burutzeko modua, ez da erabiliko diren baliabideak ere. Gaur egun, memoria ekonomikoan zehaztutako baliabideekin ezinezkoa da doakotasuna gauzatzea. Horregatik, eta helburu horri begira, LONLOE berak Espainia mailan epe zehatz batzuk ezarri eta lantalde bat eratzeko beharra aipatzen dituen horretan, Euskal Hezkuntza Legeak aipamen bera jaso beharko lukeela uste dugu. Eta ez hori bakarrik, ohar berezi bat ere doakotasunaren bermearen inguruan. Ezin izango baita doakotasuna bermatu baliabide guztiak bideratu artean. 4. Ez du gobernantza eredu berririk planteatzen. Titulartasun pribatua duten ikastetxeak edota administraziopekoak aipatzen dira. Baina ez da aintzat hartzen ikastolok eta kooperatibek dugun kudeaketa eredua. Kooperatiben legean jasota dagoena, hain zuzen ere. Alegia, ikastetxearen titulartasuna familiek eta kasu askotan langileek partekatzearena. 5. Guretzat ezinbesteko ardatzak direnak.
euskara eta euskal kultura ardatz izango dituen hezkuntza sistema ez da bermatzen. Gehiago behar dugu. Hizkuntza ikastereduak isilbidez indargabetuta badaude ere, ikastetxeek euskararen alorrean jasotzen diren helburuak lortzeko lege berriak benetako murgiltze eredua gauzatu beharko luke. Oraingo hizkuntza ereduek ezartzen dituzten desberdintasunak gaindituta. Garrantzitsua iruditzen zaigu murgiltze eredua legean zehaztea. Ikastetxeek euskara lehenetsiko dutela ziurtatu eta euskararen arnasgunek bilakatu daitezen. Horretarako, hizkuntza proiektuak sendotu behar dira. Sendotu eta erdigunean jarri, baliabide gehiagoz hornituz. Euskal hezkuntza zerbitzuan egongo diren ikastetxe guztiek, legearen euskara atalean agertzen diren helburuak erdietsi beharko lituzte. Helburu horien arteko esanguratsuena ikasleek derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan B2 lortzearena izango litzateke. Gauza da, ezin dugula lorpen horren ebaluazioa ikastetxe bakoitzeko irakasleengan utzi. Kanpo ebaluaketa egitea ezinbestekoa litzateke objetibotasuna bermatzeko. 6. Legeak ez du Euskal Herria bere osotasunean jasotzen. Ikastolok Euskal Herria bere osotasunean landuko duen lege bat aldarrikatzen dugu. Euskal Herriaren lurralde osoari eragingo diona eta Euskal Herriko hezkuntza sistemako ikastetxeen arteko lankidetza hitzarmenak bultzatuko dituena. Eta horretarako bideak badaudela argi dugu. Alde batetik, Euskal Herrian dauden ikastetxe guztien arteko harremanak eta proiektuak sustatuz, eta bestetik, Europa mailan dagoen legedia erabiliz, elkarlana sustatzeko erakundeak sortu eta baliatuz. Puntu honekin lotuta, argi utzi nahi dugu ez ditugula inolaz ere alde batera utziko iparraldean eta Nafarroan euskarazko irakaskuntzan ari diren ikastolekin dugun konpromisoa eta lankidetza. Nazio mailako hezkuntza sistema propio baterako urratsak egiten jarraitzeko asmoa dugu eta. 7. Legeak ez du euskal kurrikulumean oinarritutako hezkuntza sistema eraikitzen. Euskal kurrikulumaren aipamen bakarra egiten du Euskara eta hizkuntza irakaskuntzarako institutua arautzen den artikuluan. Eta horrela dio. Euskal kurrikuluna lantzea eta eskola materialen ekoizpena antolatzea. Ikastolok ordea, Euskal kurrikuluma oinarri izango duen hezkuntza sistema nahi dugu. Osorik bertatik bertara eraikitako kurrikulumean oinarrituko dena. Konpetentzien garapenerako ikasgai zerrenda, metodologia eta kosmobizio propioarekin. Ebaluazio sistema hezitzailea eta hobekuntzetara bideratua. 8. eta azkena. Legeak bidea ireki behar dio titulartasun partekatutako ereduak esperimentatzeari. Horretarako, errealitate desberdinetako esperientziak kontuan hartuz eta hauek esperimentatuz. Egoera honen aurrean, beraz, ikastolok orain arte erakutsi dugun jarrera eraikitzailerekin jarraituko dugu. Euskal Herriko hezkuntza eragileon gaitasunean eta konpromisoan sinisten dugulako. Baina hezkuntza sistema berri baterantz egin nahi badugu, adostasunak lortzea ezinbestekoa da. Eta horretarako alde guztiek egin behar dugu ahalegin berezi bat. Horregatik, gobernuari alde bakarreko politika egiteari uzteko eskatzen diogu eta eragileen artean adostasunak bilatzeko eta gogoeta eta eztabaida sustatzeko mekanismoak martxan jarditzala ere bai. Beti ere, denoi joko arau, garden eta berdinak ezarriaz. Denon artean eraiki dezagun etorkizuneko euskal hezkuntza zerbitzu publikoa. Gu euskara, gu Euskal Herria, gu ikastola.